Honetan ikusiko dugu Graspable Mathekin zelan lan egin eta zelan editatu bertan formula desberdinak edo jarduera desberdinak. Lehenengo eta behin sartuko naiz eginda dauden jarduera hauetan eta hemen eragiketa kombinatu batzuk agertzen dira. Hau adibidez lehenengo DBH ikasleekin lantzeko, errepasatzeko oso interesgarria ikusten dut. Hemen kenketa, biderketa, parentesia, batuketa, lehenengo parentesia egin beharko litzateke. Orduan, batuketaren gainean klik egiten baldin badot, hortxe daukat. Ondoren, kenketa, biderketa, batuketa, biderketa egin beharko genuke. Orain, ezkerretik eskumera. Beste honetan, kenketa, biderketa, parentesia, parentesia egin beharko nuke, baina parentesiaren barruan lehenengo biderketa hau. Ondoren kenketa, biderketa, hemen errore bat agertzen da, parentesia agertu beharko litzateke, baina hemen klik egiten baditut dut minus eta minus plus, eta 6. Orduan, oso aplikazio interesante ikusten dut, errepasorako edo igual ariketak zuzentzeko eta ikusteko pausuz pausu zelan egiten da. Orduen, hau ikusi duzuen nahiko simplea izan dela, baina baten batek galdetuko da, nola idatzi nik formula hau? Oso erreza. Nik Googlera joten badot eta hemen Graspable ipinten badot, Graspable Math, hemen klikatzen dut, Explore Algebra, logeatu daiteke, nik kasu honetan ez naz logeatuko, eta formulak editatzeko hemen Insert Math Expression. Orduan, hemen adibidez, lehenengo izan da, 26, ken, 5, bider. Parentesi artean, 2 gehi 3, gehi 6. Bukatzen dutenean, dan, eta hortxe daukat. Beste bat gure dutela, Math Expression. 2 ken 3, bider, izan daiteke teklatuko asteriskoarekin ere bider hori. Eta orain, 2 ken 5, bider bi. Dan, eta listo. Nik orain tokiz aldatu gure badot, arreintz egiten dut, hemendik ezabatuko nuke, edo horrela arrastratu dezaket. Testu egin dezakegu txikiago, handiago, eta ariketa moduan utzi nahi baldin badot, insertatu dezaket testua. Egin ondoko eragiketa kombinatuak. Eta orain, arreintzekin, hau, hemen ipiniko genuke, hau berago, eta hau berago. Eta listo. Holako simplea da. Gero, nik hau gorde dezaket, baina horretarako logeatuta egon behar naiz. Eta partekatu dezaket. Hone daukan abantaila oso importantea da, nik holako jarduera bat ikasleekin partekatu dezaket Classroomen bidez. Eta ikasleak egiten da benean Classroomen bidez, nik jaso egingo dut bere erantzuna. Eta ikusi ahal izango dut jarraitu dituen pauso guztiak. Hau da, agertuko jaku igual honelako zerbait. Barkatu, nik ikasleen erantzuna jasotzen ditudanean. Eta bakarrik egin beharko nuke guztia ikusteko zeintzu diren berak jarraitutako pausuak. Hori izan da lehenengoa. Joango gara hurrengo adibidera. Ekuazioak ebatz ditzaket. Ikusi duzue testu bat sartu dut, eta adierazpen matematiko bat. Oso erreza. Kasu honetan, 7 igaro beharko nuke beste aldera, eta arrastratzen dutenean, gehi 7 geratzen da. Laburtu egiten dut, eta orain, 5 beste aldera zatituz joango litzateke, klik egiten badot, x berdin 4. Eta gainera deko gauza interesante bat. Nik hau arrastratzen badot, duplikatu egiten dut jarduera, eta behitu, hartuko dut x-a, eta x honen barruan ipiniko dut. Zer egingo dau, x-a 4 gaitik ordezkatu. Orduan, 5 bider 4, 20, ken 7, bete egiten da berdintzau, 13 berdin 13. Beraz, x berdin 4 bai da ekuazio honen soluzioa. Ikusten duzu zelako era azkarrean, zelako adierazpen ona agertzen da ganera, azaldu dezakegun zelan ebatzi ekuazio bat, eta zer esan nahi duen x berdin 4 horrek, zergatik dan hori soluzioa. Beste adibide bat, parkatu.
hemen ekuazio sistemak ebatz ditzaket. Eta kasu honetan, ekuazio sisteman, ingo dute testua txikiago, mugitu ingo da zonek, ekuazio sistema honetan edo ariketa honetan, GeoGebrako lehiotsu bat zabaldu da. Orduen, zer ingo dut? Transform lan egiteko, eta lehenengo eta behin, esangotzat, irudikatzeko. Eta irudikatu egiten du 2x gehi berdin zei funtzioa. Hemen daukat. Barkatu. Esango diot irudikatzeko hau ere bai. Puntitua ikusten duten tokian, klak. Eta hor dago. Torreko nazona. Eta esangotzat ebakidura lortzeko. Bi zuzen hauen ebakidura. Eta hemen txadukat puntua. Eta nahi baldin badot, atara dezaket kanpora ganera. Hau da soluzioa. Bai? Ekuazio sistema honen soluzioa. Frogatu dezaket. Arrantzekin hau desplazatu ingo dugu. Orduen, gauza desberdinak egin ditzaket. Lehenengoa. Bi hau xen ordez ordezkatu. Bi hau iren ordez. Eta bete egiten da, sei berdin sei dala. Eta hemen egingo banu. I hemen ordezkatuko banu. Bete egiten da 14 berdin 14 dela. Hori parte batetik. Bestetik, egin dugu grafikoki ebatzi egin dugu ekuazio sistema, analitikoki zelan egingo genuke. Bueno, errazena 2x beste aldera pasatzea. Orduan hartzen dut 2 eta shift teklarekin, parkatu hau ez da erraza izaten, shift teklarekin 2x hartu eta beste aldera pasatu. Eta orain, i hau ordezkatu egingo dut hemen. Eta laburtu egin behar dugu hau. Klik bikoitza biderketaren ganean. 18 pasatuko dut beste aldera, kentzen. Minus lau, laux ken 6x minus 2x, eta minus 2 bera pasatuko dugu beste aldera zatitzen. Biderketa egiten dugu, x berdin 2. Badeko gu lehenengo soluzioa, x berdin 2. Eta nik orain, xen ordez 2 pintzen baldin badot, 2 bider 2 lau, 6 ken lau 2. Hortzekiko nuke soluzioa. Eta jarraitutako pausuak hortze dagoz. Igual hemen hau ekarri barko nuke ona. Eta horregongo lirateke pauso guztiak. Beraz, grafikoki eta analitikoki momentu batean ebatzi egin dugu ekuazio sistema hau. Zer gehiago egin daiteke? Bigarren mailako ekuazioak ebatz daitezke. Eta bitu zelako era simplean. Transform egingo dugu, eta hemen ditut formulak. Nik kasu honetan, hau, hona ekartzen baldin badot, dala nire ekuazio mota, bitu zer egiten dozten. Eta orain hemen egin barko nukena da, alde batetik biderketa hau egin dezaket, eta ikusten dozue, bi soluzioak ataraten dozko zela hemen. Orduen, honek zetarako balio dau? Azaltzeko benetan be, pausuz pausu zelan egiten dan formulan datuak ordezkatzea adibidez. Hau goruntzat karreko dugu, garbiago goteko, arreintzekin honek aldo da zekarri. Hau, kendu dezake, nahi badot. Eta orain, azkenengo gauza egingo nukenanik, hau gonatara, eta bi bidarotarako dut. Konprobatu egingo dugu benetan 3 dala ekuazio karratu honen soluzioa, eta minus 2 bebai. Orduan aurrean egin dugun bezala, x hartu, hemen ordezkatuko dugu. 0 berdin 0, eta orain minus 2. Minus 2 karratura da 2 karratura, lau, eta 6 ken 6
0. Bai? Lo único, azaldu zelan sartu duten hau, ikusiko duzue, math expression, hemen daukat, x karratu, idatziko nuke x, eta honekin karratu egingo litzateke. Eta gero, ken x, ken 6, berdin 0. Eta dan, eginda dago. Bale? Animatzen bazarie probetara, aurrera. Gero arte...